bigarren mai inguru hau izango da kultur kudeak eta feministaren bueltakoa. Honena zuek ere pixkat nondizatozten eta nola definituko zenuketen kultur kudeak eta feministak asuntan. Bueno, nahi zuten bezala hasi. Baina arte historialari esan duzun bezala, kultur kudeaketara nola iritsi naizen pixka bat azalduko dudan. Arte historia ikasi nuen eta nik pentsatzen nuen ongin zuten da, bai? Ertaroa gustatzen zitzaidala eta ikerketa eta unibertsitateko irakasle izango nintzela eta hola eta pues horret amets horrekin, ez, hasi nintzen lanean. Nafarroan dugun ertaroari buruzko gune hola potente batean Orreaga dena. Eta hango museoan lan egiterakoan konturatu nintzen, ez, niri gustatzen dana zela, bueno, museotan egiten den lana edo arte zentrotan egiten den lana, bai, kudeaketatik hurbilago dagoen lan hori. Eta horrela izan da, bueno, gero ja ertaro ere ahaztu nuen, eta arte garaikidera pasatu nintzen, ikusi unen hor, bueno, erosoago sentitzen nintzela baita, eta Jorge Oteizan museoan hasi nintzen lan egiten, hor bai ja lehenengo hezkuntzan, baina gero ja pues, proiektuen kudeaketan alde batetik aldi baterako erakusketetan, gero geroago pues, antzituzten eventu ezberdinako koordinatzen, eta bueno, gero ja nola kultur mundu hau oso prekarioa den eta autonomoa nintzen noski, ba, beste espazio batzuekin ere lanean hasi nintzen eta hortik pues Moisés Pérez Albeniz galeria edo Kursal edo San Telmo bezalako espazioak, ez? Eta gero amatasuna, baita, bueno, oso potentea dela, ez? Kultur arloan amatasunak oso potenteak dira eta aitatasunak ere imaginatzen dut baita, baina desde luego nik ezagutzen dudana amatasuna da, da terriblea da, nola gelditzen zaituen, lehen esaten genuen ordutegiek guztiak ezin dituzu jarraitu, inondik inora ezin zara pues erakusketetara joan, ezin duzu ezer egin, ez? Kultur ekintzaileia gelditzen zaizu hor bat batean. Eta, bueno, eta gero etorri zen kolektiboan lan egitea. Hori horrek igual salbatu ninduen, ez? Eta ekarri ninduen berriro kulturaren eta arte garaikidearen mundura. Eta izan zen, uharten hasi ginenean, ba, zuzendaritzan, laukide elkarrekin. Ez dakite denok ezagutzen duzuen kasua, berezia da, ze 2006an uharte zentroa aldatu zen erakusketa zentro bat izatetik, aldatu nahi zuten ekoizpen zentro bat izatera, edo behintzat ez jartzea begirada bakarrik arte erakusketan, ez? Baizik eta arte ekoizpenaren prozesu guztian. Eta momentu horretan, aldaketa momentu horretan, zuzendaritza lanpostu atera zen, eta aurkeztu ginen laukide, Nafarroako kultur, bueno, arte garaikidearen komunidadetik gentozen laukide, eta, bueno, zuzendaritza lanpostu atera genuen modu kolektiboan, bai? Edo lortu genuen. Eta horrela gongara 2016-tik aurten arte, bai? Zera, Miren Jaionai eta, bueno, gaudidatu inozuela holan bulegoa zenbaki bariken partaide moduen eta bulegoa zenbaki barik amen Zolokutxa auzoan ametik gorantza dauen bulego bata arte eta ezagutzan arloan edo egiten doguloan eta, bueno, hiru lagunek edo gobernatzen dugu bulegoa Beakabiak, Leire Bergarak eta Irurok, 2010an ireki egin duen proiektua Isabel de Bane Beraniegaz batera, beraz badago lako kolektiboan edo lankidetzan egindako zehoratzen dut, lehenengo hasi ginenean eztabaida zala kolektiboa versus lankidetza, kolaborazioa, eta zer ezberdintasunak egoazen horren inguruen. Pertsona gehiago dauz proiektuaren inguruan, ez bakarrik geu, adibidez bastaki Silvia Coppola, bera artista da, gugaz 2018tik lanean dabil, eta koordinazioetan laguntzen dozku, Akane Zaraiba, zin ilegalaren koordinatzailea, artista bera be. Eta bueno, gure itzultzaileak, lehenengo momentutik erabaki gendun webunea euskeraz, gazteleraz eta ingelesez izan berzagoela, proiektuaren edo, bueno, ba, por bate, ambizioa hori zalako, ezta, leku ezberdinetara heltzea.
eta horbe badagoz gure gugaz lan egiten dago izen itzultzailea, ba, bueno, webuneko, bueno. Bai, bueno, gure esparrua da arte esparrua, traktorak edo esparru beran egiten dau lan, eta gauza asko egiten diez, gure espazioa ez da erakusketa espazio bat berez, bai, erakusketak egon badagoz, formatu txikikoak, eta bueno, irakurriko dut, igual, zer egiten dugun edo zer dan bulegoa, praktika eta teoria gurutzatzeko tokia da, hau da webgunean dakarrena, eta ekoiztea, eztabaidatzea, ideia trukatzea eta proiektu artistikoa gauzatzea ditu ardatz, eta hori eitzeko, ba, formatu ezberdinak edo hartzen dira. Nortzuekaz egiten dugu hori, artistekaz batez, eta arte, bueno, eremuko lako eragilekaz, ezta? Eta nortzuentzako, ba, ez, onartu behar dut, batez be, egileak hartzaileak direla, ezta? Artista edo arte eszenakoak dizela publiko oso espezifikoa eta oso aktiboa baita be. Eta bueno, esan izena, bulegoa izenak berez badaukala asko edo kudeaketa edo mundutik, ezta? Ze hauze edo modu estuan lotuta dagoela, zeiztegizen arabera lantegi edo ere kunde bateko administrazio arazoak zuzentzen dauzen lekue da, ezta? Bala, baia landa guztiz be, uste dut, inoiz sekulan ez dugula gure buruak kulturko eatzaile moduan ikusi, lehen aipatu dozu moduen, ezta? Eta zen nolatan ari gazan izena, ba, bueno, inaugurazio eguna ari bateko ondan, eta orduan topatu behar dugun gendun izen bat, gutariko batek lehirek esan zuena, bulegoa zenbaki barik. Eta momentu horretan bolo-bologoan sormen fabriken politiko edo politiko-kulturaletatik, ezta? Sormen fabriken idea, edo nozioa, non ikusten zauen, hartzen zauen, nolako 19. mendeko nolako faktoriaren ideia, eta, bueno, apur bat, eta, bueno, gu pentsagen duen, ba, bueno, bulegoa berez, askoz be txikiagoa, eta askoz be arruntagoa izan da, eta burokratikoagoa izan da, ba, interesgarria zala, batez be, ba, eukalako lako signifikante utza, edo adierazle utza moduko zentzun bat, ez da? Neutralagoa zalako, baita be, eta espazio horretan, berez, bulego bata, baina maiak aldatzen duzu, zenmen moduan, eta beste gauza bat bihurtzen da. Eta bestetik nik uste dut, izenetik edo gehiago niri behintzat gustatzen jatana da zenbaki barik amaierako hori ez da, ZB, ez da, indefinizio punto batean usten dauela zeran. Dana dela eta zer edo non, zer arlotan kokatu gaitzu ez, bueno, diru laguntzen arabera, edo lehenengo bidarrez jaso gendunean, bueno, 2010 edo diru laguntzak, bitartekaria ginen. Ez genekien ondo zer zan hori, bai esan gendun, bueno, ba, bitartekaria, ba, lima gara, ba, ondo, euro badinote, diru, handik eta gutxira sortu zan sormen fabrika, ba, bale, ba, sormen sortzaile garala, prez gauz, dana dalatan ikustot, lehenengo momentutik, kanpotik eta horritako izena, ba, bueno, ba, beste batzune erabilpenerako ziren, guretzako hauteskuntza zan apur bat pomposoa igual geratzen den izena, edo hitza, bai hauteskuntzarako proiektua zan guk irekin nahi genduna, lankidentzan egindakoa eta topagunea izango zana. Eta urteekaz, ni bentsa partikularki oso dezeroso sentitzen nintzen komisariotza edo izenagaz, zeizatez lagun ginen hasieran, baina bata performance teoriatik dator, bestea soziologiatik, Leire bai komisariotzatik, ni, bueno, arte historia, arte kritikatik, baina komisariotza bazan olako, bueno, ba, niko, bueno, konotazio jakin batzuk, batez be, gazteleraz izena, niko, bueno, eta euskeraz, niko, terriblea da, bai, bueno, igual kuraduria edo Ego Amerikan erabiltzen dauen bada apur bat amableagoa edo. Eta nik uste dut, badala igual kuraduria zentzun zabal batean, ezta? Eta laguntza eskainitzeko
aukera ematen daskulako, artistekaz edo euron, eta beste edo beste konotazio bat, edo beste izenaren edo kouret, komisariotza nola ulertzen dugun, edo azken batean emoten dutxo aukera, hor, ezebez ez dagoenean, ez da, balintza batzuk edo adibidetzeko eta sortzeko zeo zer hor ateratzeko. Gero, kultur kudeaketa pilo bat, ia denpora guztian kudeaketan zagoz, ez da, danok dakigu moduan. Ez da, lanaren parte bata, bai ez espreski nineuk edonok lan ez da, horren bitartez, zeo zer lortzen duzu, bai ez, kudeak eta berez. Kudeak eta autonomia lortzeko gauza askotarako, ez da? Esango neukenik. Bueno, akaixo ni usue harrieta naiz, usue harrieta otaola naiz. Bigarren abizena esaten dut, ze azken aldian nire amak esan zidan, usue mesedez. Esan bigarren abizena. Ez ara usue harrieta otaola, zara. Lehenengo nahi, oso pozik nago hemen egoteagaitik, ni baino eskarmentu asko zer gehiago daukaten bi emakumeren artean, niretzat plazerra da. Eta esan dituzuen gauzak, esan nahi nituen gauzak ikutu dituzuela gutxi gora bera, igual da esperientzia gutxi daukadan ez, ba, esan dituzuelako, baina bai parte batetan, hori, Mirenek esan duena, aurkezpena, ni artista naiz, arte formakuntza daukat, artea ikasi nuen, Bilbon lehenengo, bueno, Leioan lehenengo, Kuenkan ondoren, Valentzian ondoren eta Bartzelonan azkenik. Eta artean, artista moduan hasi nintzen lanean, eta artean jardun naiz, denbora guzti horretan. Orduan, naiz eta kultur kudeak eta izendatzen diren gauzak egiten egondu naizen ere bai, nik nire burua artista moduan ikusi egiten dut. Eta saiatu egiten naiz berti, zango genuke, kudeaketak daukan plastikotasun hori lantzen, ez? Mirenek esan du adibidez kudeaketa izan daitekela modu bat, ez? Beste zeo zer lortzeko, baina kudeaketak berak ez daukala interesik. Ni igual hau bigarren ataleko parte zeo zer da, baina horrein esango dut. Niretzat bai da, nire buruari ezarri dudan zeo zer da, nola egin kudeaketa hori sormen espazio bat izan daiten, nola eraldatu dezaken kudeaketak ekoiztu egiten diren gauzen gauzak nora eraldatu ditzazketa, nola egin dezakegun lan ere esparru bat non ez diren hain zurrunki bereizten zer den kudeaketa eta zer den sormena, ze horrek ekartzen dizkit plazerrak entzen dit, esango genuke ez, eta azken boladan ari naiz nire burua jartzen tokian non plazerra bilatzeko toki horietan, ez? Eta kudeaketaren zurruntasun horrek badauka zailtasun bat, eta ia horri sormen bidetik nola landu diteke. Bueno, itxegiko dut, onago bidatu nahute traktora moduan edo traktoraren kide bezala pixkat proiektua edo traktora bera azaltzera, traktora 2013an eratu genuen, formalki ez, juridikoki, baina traktora zer izango zen lantzen hasi ginen 2012an, eratu genuen nik, Ainara Algoibarrek, Vicente Vazquezek eta Marc Vives, Laurak artista ginen, orduan bizi ginen Bartzelonan, eta bueno, traktora kooperatiba bat da, artisten kooperatiba bat da, eta guk eratu genuen baliabide bat moduan, tresna bat moduan nahi genituen gauzak bideratzeko. Eta esango dizuet zuzenki zeintzuk ziren gauza horiek. Guk gure artean lan egiten genuen, zentzuan, ba, norbaite grabaketa bat egin behar bazuen, ba, Inara grabaketa bat egin behar zuen, eta ni soinularia nintzen. Nik egin behar banuen grabaketa bat, berazen nire soinularia. Nik montatzen nuen, ez dakit, Marken bideoa. Eta Markek egiten zidan niri, ez dakit zer, ez? Bagen euskan, elkarlanean batak bestearentzat lan egiten genuen. Orduan, traktora izan zen guretzat hori formalizatzeko modu bat, lan hori formalizatzeko modu bat. Bideratu egiten zuen, ba, materialeak guztien artean adibidez erosiak genituela, funtzak, esan edo, ba, bideokamerak, mikrofonoak, tripodeak, horrelako gauzak,
baina garrantzitsuagoa zena eta izaten du jarraitzen du izaten momentu horretan zen bideratzen zuena traktora zen proiektuen garapenean garapena gure modura egitea eta nola da hori. Normalean proiektu baten garapenean fase asko edo lan ezberdin asko egiten dira. Zuk artista bat bezala instituzio batentzat erakusketa bat ekoizten ari zara eta ekoizpen prozesu horrek dimentsio ezberdinak dauzka. Zuk artista moduan ordainsari bat edo honorario bat jaso egiten duzu egile moduan, ez? Baina hortaz aparte maiz lan asko egiten dituzu. Adibidez, bideoaren edizioa. Bideo instalazio bat egingo dut. Eta horrek bideoak grabaketa bat dauka, ez? Kamera lan bat dauka, soinu lan bat dauka, ekoizpen lan bat dauka, hotelak hartu behar dira, bidaiak hartu behar dira, ez? Lan horiek hirugarren bati kontratatzen badizkiozu, instituzioak normalean ez daukate arazorik hori ekoizpen aurrekontuaren barnean sartzeko, ez? Lan bat da, ekoizpena egiteko beharrezkoa da. Aldiz, artistak berak egiten badu, zailagoa egiten da artistak lan horien gaitik kobratzea. Ze beraiek ja badaukate egile moduan beraien ordainsaria esango genuke. Orduan guri traktorak ahalbidetu egin zegun hirugarren instituzio bat eratu egitera bitartekaritza puntu horretan eta egiten genituen lanak lan bilakatzea, ez? Hori izango litzateke funtzean traktora hortarako eraiki genuen, ez? Gutxi gora bera. Orduan niri traktorak asko lagundu dit proiektu komplexuetan pentsatzen lanaren dimentsio ezberdinetan. Eta lanaren dimentsio horiek modu hobeago batetan kudeatzen edo gutxienez guretzat hobeagoa zena. Eta ere bai gure modura. Esan, ekoizpenak gure modura bideratzen. Guk aukeratzen nortzuk izango diren ekoizpen horretan lan egiten dutenak, guk egiten muntaiak, guk aukeratzen nortzuk egingo dituzten muntalari lanak espazioetan, eta abar, ez? Hori da traktora, edo hori izan da traktora niretzat gutxienez. Gero hortatik aparte, traktora makina bat da. Traktorak ez du hitz egiten, ez da sujetu bat. Antza gehiago dauka makina batekin, sujetu batekin baino. Orduan makina hori guk traktoraren kide diren artistak erabili egiten dute garatzeko beraien proiektuak esango genuke. Eta hortik aurrera traktorak ez dauka zer esan. Mirenek ere bai lehen esan du elkarlana eta elkarkidetzaren arteko esango genuke, ez, kolektiboa eta elkarlana, askotan esan digute traktora edo izendatu da traktora kolektibo bat moduan, traktora ez da kolektibo bat. Traktora artisten kooperatiba bat da eta makina bat da. Orduan traktora izan daiteke momentu bakoitzean traktora osotzen duten artistek nahi dutena. Eta baliatu egiten dute, erabiltzen dute traktora beraiek aurrera atara nahi dituzten gauzak egiteko. Orduan, prozesu horretan, jundi ateatzen gauzak. Nadernik eta Bizentek argitaletxe bat atera nahi genuen liburuak ateratzeko, eta traktorak argitaletxe bat dauka, esko deitzen dena. Hortik katalogo bat egin nahi izan zen, kartografia bat, artisten liburuak sakabanatzeko eta bar, sistema eragilea sortu zen, eta traktoraren barnean dago. Ainaraketanik nahi izan genuen autoeskola moduko bat egin arte eta denboraren artean lantegi moduan eta kinu sortu egin zen. Ondoren espazio bat nahi izan genuen lan egiteko traktoraren gauzak gordetzeko eta atoi eratu genuen pasadan urtean, ez? Eta traktora eraldatzen jungo da eta joango izango da, ez dakigu zer izango den, ez daukagu eborririk. Ez dauka identitate grafikorik, ez dauka deskripziorik, ez da definiziorik, eta horrela jarraitzen izatea nahi dugu. Ze horrek bideratuko du traktoraren eraldatzeko potentzia osoa eta definizio faltaren potentzia. Traktorak ez du eukiko nik gaur nire burua aurkezteko eukidituan arazoak. Bai, kolektiua azkenen irura zatozte artean mundutik igual artistaen figura individuala ere oso presentea ona, baina kolektibua autu desberdinengatik
bilatu dezute, edo alabeharrak amantzaitu, zure makina bezala zehuzu, igual, oskia zuen kasua diezu zendaritza horren altua kolektiboki. Kolektiboan lan egiten baldin baduzu oso aberasgarria da, eta ez bakarrik aterako den emaitzaren dako, bakoitzaren dako ere bai, eta kolektiboaren zako ere. Orduan, bueno, oso modu niretzat aproposena, igual ez, alako lan bat egiteko. Gauzak ez dira sortzen espontaneoki, baizik eta, bueno, bere kontestua daukie. Eta nik goratzen dudan, igual momentu honetan, 12 urte pasata, edo 13 urte pasata, arraro egiten da esatie, ba, Bilboko estena artistikoa 2009an basamortu bat zala. Orokorrean edo horrela bizi neban nik eta nire ingurukoek, arte estenakoek, olako baegoan nolako desenkantu bat. Eta alde batetik sortzeko edo bulegoa sortzeko bai, behar izana hortik sortu zen, bai bestetik be lau lagun ginen, ez ginen lehendik, bueno, batzu bai gure artean bai lagunean ginen lehendik eta behi batu ginen olako ezagutzen gendun instituzioak, esperientzia bagendun unibertsitatean, museoa edo bueno, museo generikoan edo danakoa eta zan ez egiaku gustatzen era hoiek guk nahi dugu asmatu gure erak, ezta? Orduan bazan zu komentatu duzu moduan, ezta? Holako autonomo izateko naiz eta autonomia relatiboa izan, ze azken batean diru laguntza publikoen bidez edo zera mantentzen dugu txiringitoa, ezta? Bai, bazan holan gauzak zure erara eta ez bakarrik zure erara, baizik eta era esperimental batean edo gauzak nola egin, berrazmatu eta ez jasotako moduak edo bai, automatikoki edo autopilot moduan edo reproduzitu. Argiegoala guretzako arte esparruak nahiko erramintza emoten dauzela, ez da? Hau da, feminista dan dana da, hau da, normatiboa ez den guztia, nire ribentza da nire iritzia, ez da? Eta orduan, ba, arte esparruak edo praktika artistikoak berez erramintzak emoten dauz, ez da, esperimentaltasuna, hau da, ba, frogatu daigun, ez dakit nola egingo dugun, igual modu inuzente batean edo niko naiz batean, baina hori izango litzateke uste dut apur bat oinarrian egoan naia eta gogoa. Eta hori egiteko zuk dinozuna, ez da? Taldean lan egitea da oso aberezgarria. Zuen kasu nahi ez, zuzue, praktika feminista da nola ulertzen zuen edo kulturkudeaketan feminismoan zehar lerro horri? Zat kulturkudeaketa izan da burujabetza prozesu bat, eta instituzionalizazio prozesu bat izan daiteke ere bai kasu batzuetan. Proiektuak modu integral batetan pentsatzeko eta proiektuaren fase guzti horietan eskua sartzeko. Burujabetza prozesu bat den heinean eta esperimentala den heinean, nik bai hor aurkitu ditut nire bideak edo nire tresnak edo nik nola egin nahi ditudan gauzak, eta ez ezarrita datozen beste gauza, igual Mirenek esan duen, normatiboak, ez? Eta parte horretan, esperimentazio gune horretan, zabaldu, aukerak zabaldu egiten dira errazago kontestu horretan, eta pentsatzen dut horrek niri bai ekarri dizkidala, ez dakit feministak, baina desde luego zeintzuk diren nire moduak, eta zeintzuk diren nola egin nahi dituan nik gauzak, eta non sentitzen nahi zen ni gustorago edo ez. Ez? Eta ere bai ulertzeko kudeaketak bai arte lanetan eta bai emaitzetan daukaten agentzia sakona. Ere bai kultur kudeaketa esparruan lan egitea, ekarri dana emakume askorekin kontaktuan egotea. Ze artisten esparrua emakume gutxiago aurkitu ditut nik, nire bizitzan, kulturkudeak eta esparruan baino. Eta horrek ekarri dizkit, referenteak adibidez. Beste emakume batzuek ezagutzea,
beraiek nola egin dituzten gauzak, nola antolatu dituzten gauzak, nola zuzendu duten arte zentru bat lau pertsonen artean, edo nola montatu duten arte bulego bat nola egin diren, eta espresoki zein protokolo eratu dituzten, zeintzuk dira bere giroak, nola lortu dituzten, hor asko ikasi dut, esango genuke. Eta arte esparruan ez hitzaidan, hainbeste gertatu. Artista moduan esan nahi dut. Hor, erreferente itzela niretzat da Idoia Zabaleta. Berak daukalako, bera ere artista da, azala deitzen den sormengunea kudeatzen du, eta niretzat Idoiaren erlazioa berak, bere artistaren lana eta azalaren artean, hor eraiki egiten diren sinergiak, azalan gertatu egiten diren gauzak eta horiek nola eraldatu egiten duten bere praktika pertsonala, eta bere praktika pertsonala nola elikatzen du azalak daukan giroa eta azalan lortu egin diren gauzak, ba ni izate referente itzela da. Adibidez, guk Ainara eta nik nola landu egiten dugu hori atoitik, adibidez, ba Idoia Zabaletari foku bat egingo diogu, bere lan guztia katalogatzen ari gara, bere lehenengo bakarkako erakusketa egingo dugu dena ondo badoa urtarrilean inauguratuko duguna, non atzerara begirada bat egiten dugu Idoiaren performance guztiena, eta hortarako lagundu gara Isabel dena beran bulegoa hasi zuen ere bai arte teoriko batekin, eta jende askorekin, diseinatzaileak, itzultzaileak, eta barrez, orduan, nola ikusten dudan nik kulturkudeak eta, ba, interesatzen zaidan zio zer aurkitzen dudanean, sartzen naiz. Sakonean, eta ber nola egiten du honik, eta nola da, eta zer, eta zer lazioa dauka bere arte lanaren eta bere kudeatzeko moduaren nola elikatzen dira, ze sinergiak daude, eta laguntzen. Ba, zainduko dut hau. Zainduko dugu hau, eta erakutsiko dugu hau, eta emango diogu honi bultzada bat, ez, esango genuke. Hori izan liteke adibide bat, nola hori feminista den, baina gutxienez horrek bai nire ematen dit askatasun sentsazio bat, eta zakin nola esan, zaintza sentsazio bat, eta maitasun, elkar maitasun sentsazio bat, oso gustokoa dauka dana. Eta igual gizon asko dagoen munduetan ez duan aurkitu. Pixkat hortik.